maitasun asko daukagu programa honetan. Bai, ez da? Bueno, orain egin behar da uste dut. Orain, holan. Bai, horrela bai, baina gero bien artean egiteko da bestela. Ez da holan? Ez dut erabat menperatu oraindik, eta horrela, begira, zer dago, maitasuna, edo, bueno. Bueno, maitasuna, Maite zaitu zeu. guk zuentzat asko. Lehiakideek, esan didate... Zer? Gaur tiki-tiki dagoela. Maitasuna? Datozela lehiakideak! Mikel eta Mairu, Arantza Tantxon, Aimar eta Urko. Esan didate. Esan dizute? Esan didate. Txoritxo batek. Gaurko saio hori, maitasuna dariola. Bai, maitasun asko dagoela hemen giruen, esan didate. Bueno, neskak zen moduz, Mikel Mairu. Ondo. Ondo, ongietorri, hirugarren saioa zuentzat. Mikel ezer. Egunetik egunera, hobeto. Bai, aber finalea jatzenean. Finaltxu bat egiteko dagoz, Mairu. Bai. Bai, hori falta. Bestela miluzeia bestela lekutxu hartuta, bestela gustora. Arkitektura ikaslea, Mikele esan dugu, eta bestak beste pianista eta gitarrista be badala. Ederto? Gitarrista gehiago. Hirugarren saioa, ia, bosgarren badakizu zer gertatuko dan. Aber, aiatzen nahi zen. Ondo? Miluzeko esku egin beharko dugula hemen. Baina ez joan etxera gitarra ez ekartzegatik, Bai. Ez. Gure psikologia ikaslea Mairu, eta esan dugu, kirolzale, txirrindularitzan ibilita, orain zale, eta bar, eta bar. Psikologiaren ze korronterekin egiten duzuzuk bat, edo terapian ze... Momentu ideiak, pues, Vale, bueno, ez dakit ezer hori bada abia puntu bat, terapiarako. Elektroxoka zu aurrine izan da igual, baina ez dakigu, ongietorri. Eskerrik asko. Ondarrutarrak, Arantza Tantxon, ondo? Ondo. Egon, ez zarete ondo? Lehenbiziko saioan iritsi da 500 euro irabazita, 11 osatuta, ondo ez da? Bai. Ondo hasi gara. Gero polita, Arantzak aurreko saioko imintzioetan proposatutakoa ulertu du orain, saio hasi aurretik. Katua, autoko katua, gau. Alegia, ez duzue miluze burutik kendu, ez da? Ez. Saioa bukatu denetik beste hasi denerako, ari gara etengabe hausnartzen. Antxon, gaurkorako, estrategia zein da? Ez dut esango. Hala ere, sekretu aldot konta, Antxonek badauka beste zozer buruen be, bai. Mandatu badakat. Bai. Lankide Eta batena. zurekin zer ikusia dauka. Nik ezagit hori? Bai. Musutxo eder bat emon birdu. Musutxu bat? Bai. Ez, Nork? Antxonek eta Antxonek. nori nork nahi duzu. Elkarri behar diogu musu bat? Nok eskatutzu fetitxismori? Txikine, ia, ni bota dut, ia hartzen da ben. Karo, benetan? Antxonek Antxoni musu bat emateko. Baina nor da, txikine esan duzu? Bai. Eta hortik nik ondorio ezatu behar du nor den? Bai. Ari nahi duri jartzen. Bueno, argituko dugu hau edo, ez? Bai, hau da, esatilez, badator bat ematet, behilezki zuri musuman bitzutze lagunek eskatu dut. Ja, baina, bueno, Arantza Tantxon animo da zorte hon, Bueno, ikusiko. Bai. Aimar Urko, momentuz libratzen ari zarete. Bueno. Gauzena. Bueno, oraingoz bai. Oraingoz bai. Bueno, ongietorri, Eskerrik asko. Aimar Urko zen zauzi, Ondo. Ondo? Nondik zatoz, Aimar? Ni Ermutik. Urko zu? Utruñatik. Eta noiztik lagun, noiztik ezagutzen zari, eta nok izan dugu ideia miluzen etortzeko? Klaseki da gara Gasteizen. Aurrek urtetik ezagutzen gara. Da, bizon artian pentsago gendun, etortia ikusten miluze behin eta hori. Behin bakarrik? Ez, Aldia, milatik behin, pentsatu zuen edo. Igual joan egingo gara, ez da? Ze ikasten, Aimar? IBF, bisok IBF ikasten dugu Gasteizen. Hori da, jarduera fizikoa ikasten, Aimar txirrindulari be bai. Bai. Non zabiltz? Laboral kutxan taldia. Jode. Ai, ze ondo. Segura, afizionatutan edo zer Bai, afizionan maian. Eta bereziki trebea zara... Ni sasi sprinterra, holan. Sasi sprinterra. Da Filip antzeko bat. Ondo, atzean jarri eta gero azkeneko momentuan. Pizka txarragoa, baina hor. Ondo. Urko zu futbolan? Bai, futbolan beran. Bai, beran. Ze taldetan? Gure txokoan. Gure txokoa Ze taldien? postutan? Erdilari. Erdilari. Batek jokoa banatu eta besteak esprinta egin. Hori da. Tarteka bizikletan joateko be batzen zari, Bai, askotan. Dorain miluzareko be batu zarete. Hoi da. Hau zuek, ongietorri. Eskerrik asko. Hori, batek erdilari lanak, besteak esprinterra, eta hirugarren batek inartxu batek zakua eraman dezala etxera, Erne, gaur jokoan ditugu 95.000 ia. 195 euro, zer da hau? Zer da hau? Tipi, jarraiz aukikek. Tipi, zakuko txamponak. Bai, honek detektatzen ditu urnietarrak. Hortxe? Urnietako lagunak, hau bazuek, Egape Institutotik. Egape Institutua. Vale. Ongietorri berriz, Ok, let's go. Let's go. Asingo gara. Asingo gara. Puntuak hiltzeko unea, arrastoz arrasto. Mikele Mairu, asmatuko lehenenguen? Saiatuko. Ja, saiatuko gara. Lehenengo taulako lehenengo arrastoa.
seguru baten bat jaso duzula. Aholkua. Zaplastekoa. Bai, Txampon bat. Batzuk borobilak dira, besteak luzeskak. Zer? Paso. Kalabaza. Alabazan eta espazan. Oso ondo. Lauro eta marpuntu zuentzat. Kalabaza kuia ere esaten baita. Bai, dinot, gestionatzen ikasi beharrekoa psikologoari galdetu gero. Ja. Kalabaza bai jasota zer egin, aurregin. Ze Antxon? Ondo. Zerbait esan nahi igual, estrategiaren a parte ver. da. Ez que harinei pentsei acertado dela, zergaitxik izango da. Bai, ez da. claro. Igual asko jasotako galerako. Animo, Antxon. Bigarren taula, lehenengo arrastoa. Likidoa beharrezkoa du. Landarea. Gizakia. Basoa. Kanaria irletakoak ezagunak dira. Platanoa. Sumendia. Palmera. Lurreko sakonuneetan sortzen da. Lava. Beste zerbait. Paso. Sumendia. Aipatu da, hori ez? Euria non, bera han. Putzua. Izan ere, ondarrutarrak, Beste 70. Erto? Trebea zarete hemen, Sherlock Holmes. Ondo, Dugu, ondo. detektibe lanetan oso ondo. Aimar Urko, zeu ekasi erantzuten hirugarren taulania puntutxu batzuk lortze ditugun. Lehenengo arrastoa. Askok ezin dute bera gabe bizi. Telefonoa. Maitasuna. Polita, ezinbestekoa, psikologian ere. Kartera. Bakoitza bere interesak, ez da? Etxe guztietan dago presente. Ura. Argia. Telebista. Beste askori debekatu egiten diete. Batzuei debekatu egiten diete. Etxe guztietan dagoen zerbait. Elektrizitatea. Sua. Ez da ba, hirugarren asmatzekotan ondarrutarrak. Ez. Bakizu? Iruditu zait oso argi jotezen duten edo. Hau oso ona, Itxasoan, soberan, egoten da. Gatza. Eta piperra. Oso ondo! Hirurogeita puntu, Aimar Urko ondo ospatuak, Gatzarik ezin. Ez, behar dut, Eta behar dut. azukari, Ez, ni kafeari ez dut. Kafiriak entutzo. Bai. Ba, ez badaia Ondo, zinez. ondo. Bizilagunari eskatu jozu sekula, gatza? Ez. Mito bada hori edo? Mito bat, Zuei, noiz bait? Gatza Ez. daukazu? Inork ez du gatza nahi, ez da? Mundu guztian edo beste zerbait. Bai, Antxon? batan gatza daukazu. Antxon joazen gatza eskatzera eta kalabazak. Tranquilo, Inaz. Gatzaz dut azerta. Mikel Emairu, ondo zuek edo? Bai. Bueno, segi hortan, imintzioak, mesedez. Hartu lekua, Arantza Antxon, bestaldean. Gatza eta piperra, bikote. Oazen, demora. Telebista? Mundua. Bai? Bueltaka, errotazioa, traslazioa, Satelita, mundu gitarria. txikia, Zer? Ilargia. satelita, Satelitea, ondo. txikia. Bai? Aur txikia, ume txikia, Ez. iratxoa, Iratxoa, ondo. kotxea, gidaria, Ez, eta taxi, autostopista. autostopista, Autostop egiten. bai, Eta? Sartu, eta noa joan. autopistari hartu eta joan, non baitera. Ba, nora. Parrandara. Ja, asmatu duzu, Ez, 30 segundo faltan. Nora? Ba, Parisera, Jarrai dezala pelikula, zer ba, egin barik. Parisera kotxien, ez di eurek bakarrak izango. Hori ba. Parisera joango direnak. Nietarrak bai, zuek ere bai, Claro. arazo? Ederto, danak, 60, hau pasuek. Ondo. Zuen ingurutan eta, garai batean bereziki, autoestopa asko, ez da? Edo? Bueno, bai. Ibilitakoak Gurasoak zarete? ez ziguten usten. Ez, ba. ja, kontuz Esanekoa norekin ginen. zareten, eta Bai, gero egin bai. Karo. Bai, Bai, sasoiku da, belaunaldiko nueta. Aitortu daiteke, Bai, lasai bai, neska. bai. Hartu lekua mesedez, imitzio kazuek orain. Aimar Urko, estreineko, zuek,
asmatzaile lanetan, ea ba. Demora. Begiratu ondo, eta, hasi. Zerua. Zu artifizialak. Bero, Ez da su artifiziala. Bengala bat. Da, zer? Esplosio bat. ez? Bomba. Ez da bomba, ez? Oso gertu. Ez da su artifiziala. Kea. Suziria. Suziria hori bai. Patinetea. Ez. Sugea. Ez. Zer da? Altxorra. Ez. Zer da hori? Zer ari da gertatzen? Mugitzen da. Bai. Terremotoa. Lurrikara. Zirugia. Ez da zirugia. Ie implantea. Ez. Kontu Santxon, nondik ari garen hartzen. Zer da ari da? Zer da hori? Akupuntura. Bai. Zein dira? Medikoa eta bezeroa. Bai, ondo. Vale. Igual izango da beste hile puntura, beste sistemaren bat edo. Hemen ikartu eta sartu. Hemen dara mat beti horratzpare bat badezpa da. Eizo inoiz? Bai, uf. Bai. Fisioak egite dit eta... Eizo inoiz, akupuntura do, txirrindulari, ez? Ba, no, baina akupuntura ez, palilloa sola, baina... Palilloekin, Bueno. Ba, animo orduan, Ei, oso ondo lanak, 60 puntu banatuko ditugu. Laboraltaldean ze mediku dauzkazu, bai, Mar? Oso onak. Mekanikoa eta medikua persona bera, ez da? Nik egin dut. Hartu leku amezez, imitzi batzuk egiteko. Mikel Lemairu bestaldean. Ja, ba, ondo ari gara pasatzen, segi dezagun hortan bezedez, Debora. Lo. Pijama. Ondo, urko. Animatzen. Gradan. Ez. Ikuslea. Ondo ari da, Zer dauka hor? Ez da animatzen ari. Kontzertua. Ez da kontzertu bat. Ilaran. Ba, ondo ari da. Manifestazioa. Bai, eta? Pankarta. Hori bai. Oso ondo. Bien artean hau? Detektibia. Bai. Eta? Bi pertsona dira. Detektibia eta... Lapurra edo hiltzaia. Ez. Detektibea eta? Gaiztoa. Gaiztoa edo gaizkila. Ez da gaizoa, da. Laguntzaia. Ez. Investigatu edo. Hori bai. Hartu leku. Ez dakigu zergatik. Edo zein arrazoi hon daiteke. Hori ba. Ondo. Ez dakigu zergatik, igual kalera atera delako, 5 palillorekin hemen, akupuntura egin diotelako. Ari dira ikertzen. Ei, ze ondo, ariketa borobila, beste 60 puntu hau pastuet. Eroglifiko batzuk. Eroglifikoetarako prest, talde bakoitza bereari ekiteko prest, eta Mikel eta Mairu zeuek eredu emoten. Zeuek lehenengoak. Mairu gio, plus. Eredu eskasa. Bai. Eman eredua. Lehenengo eroglifiko neskak, denpora. Enago. Txintxeta. No. Txan. Bai. Txetan. Bai. Txantxetan. Bai. Ikusten dugu txintxetan. Eta aldaketekin, i hori egaitzeko ordezkatu txantxetan. Osondo. Eredu ematen. Bigarrena, denpora. Zaratatxuak dira. Ro. Bai? Igera. Izen bat dauka, igel horrek. Ro baderantzunaren zati. Ro. Zaratatxuak dira ro? Osatu, Igela zein ro? denez. Ro. Hau. Ba, mangako pertsonaia bata, keroro. Ez. Eta keroro rorik ez, kero rokeroak. Ro ondalako goikue, Harry Potterrekuen eken dute ro. Ondo, keroro sargentua da, ez dakiz zein dan. Zuk ez dut ere esan, Nik orain Wikipedia bidez bai, ezagutzen dut. orain bai. Orain bai. Ez Eta, galdu, bai. Kerororen abentura. Bueno, manga pertsonaia oso famatua. Ondo. 50 puntu bikote. Arantza eroglifiko batzuk. Ondo, ezta? Ja. Beste zer eginik ez daku. Berto, lehenengoa denpora.
mendian daude. Errotak. Bada erantzuna entzati? Beste Eta, nota? bieta, Beste nota? Beste nota? Ermitak. Bai? Oski. Re eta mi notak ditugu, re iztildoan alderantziz irakurriko dugu. Mi, tak. Ta zeinuak, erto, ermitak. Osondo. Ondo. Bigarrena denfara. Ze utzi duzu? Taza ez. Katilu. Bai. Hankatilua, katilu. Hankati... Hanez? Non? Hemen, orkatila. Bai. Katilua daukagu, utzen duta katila. Eta hanez hor katila. Osondo. Hau txikiarekin esan da horkatia, baina asmatu, Puntuak Erto. handiak, 100, zuentza, dago Osondo. amarru. Aimar eta Urko eroglifikoen aurrien zer? Bueno, Eskas, nahiko Hortxe. eskas. Hau esprinterrentzako proba da, bueno, Bizkor. Bota aukerak ahoz gora, Hori da. ia laguntzen dugun geupe bai. Venga, mutilek denpora. Ezin duzu baimenik gabe, nor da? Winnie, Ez. pu, Bai? pu, Mia, Zer da? Ze animali da? puka, pukatu, Moskatu, ukatu. Zemat katu? bi, Bale. pubi, Da sartu bele? publikatu. Bai. Nire, bikatu. Ele horrekin irakurtzen, du? Publikatu. Bai? Bai? Ulertu zu, let's go! Ulertu zu! Ulertu zu! Zer egia da hori? Publikatu, ondo. Publikatu. Ondo. Aimar, ala Filipe galde egin du, Fuga ona, junen ja. Bigarren Orain eroglifikoa. zutxabeldun, guazen, ba. Venga, denbora. Gau guztia pasatu dut. Ze ikusten da? Aimar, ba. Zakarrontzi bat, Bai, ze ikusten da? pertsona bat, Ze ikusten da? Zertan? botatzen. Zer? Zer bota? Botaka. Botaka, bai! Aimar! Bota-kar. Zakarrontzira, baina berdin zaigu. Bota-ka. Bota zerkada. Kaka, bota, Botaka, bere hortan. Eta alere biak asmatu, un puntu. Bai. Ai. Iaski, bidaiatu zalea zarazu. Alba da. Parrantzi galdera da joan zara, espaldian? Landatara. Landatara. Kontua da Renfek aukera ematen duela, Frantzia ezagutu eta trenean bidaia egiteko. Tren oso leku politxea bidaiatzeko, Ba, bereziki hau, Paisaia ikusten joateko. exotikoa, euskaraz ere, eskaintzen baitute aukera. Tren, edo alta velocidad trenetan joateko aukera. Euskaraz, Alta velocidad, igual horrela irakurri behar da. Esan dute, abiadura handiko trenean beharrean, eskaini dute bidaia, alta velocidad Alta trenean. velocidad entzunde. Igual berbiotarra da. Ba, hori izango da. Alta velocidad. Alta velocidad ibiltzen da, niala bie. Renfe, abiadura handia, Hala esaten da. Txalo bero bat guri. Berei ez txalo Bueno, guri. zeo zer da. Eta orain, nido bat kapritxo hori, Ia. Zeari gara gaur saioa zeratik, ok, let's go, hau eten gabe. Bideo bada oso famatua, mutiko batek esaten du, entzun, ok, let's go. Niruzeko eskua abestu beharrean, emango diogu ongi etorria horrela, denok batera esanez, ok, let's go. Presta bete? Urnieta bai? Bat, bi, ta hiru. Let's go! Eta ni horrekin japostik. Osondo. Eta bideoa ikusi ez duenak ikusi ezala. Hortxe dagota. Mikel Emairu, zuek ikusi duzu bideo hori? Bai. Ona, Polita. Unkituta zaudetera bat, nabari da. Datorrela eskua, mesedez. Ok, let's go. Hitzekin jolastea zer den. Zeote da. Ze kirol egiten du Ormadi taldeak. Errugbia, futbola, eskrima, izotz, hokeia. Errugbia. Eskrima. Izotz jokeia. Ondo. IBF-koak, ondo. Batzuk azteko. Bai. Nola jarraitzen du urtz taldearen kantuak? Datorren eriotza gaixotasun baten zer bihotza
erritza mutu gelditzen den. Mintzo zaharra, agure zaharra, hizkuntza zaharra, herri zaharra. Herri zaharra. Mutu gelditzen den herri zaharra. Aurrak ezin eutxi. Ge, oso ondo. Ge, Ge. ondo, ge. Segi. Ze herri da argazikoa? Amurrio, Urizaharra, Agurain, Aramaio. Aramaio. Agurain. Oso ondo. Bai. A? Agurainen A. Segi. Nola esaten dioten Malkoari Basaurin. Kroska, silboa, irritua edo ampulua. Irritua. Ampulua. Izpolita hau, Bai. R. Negarran pulue. Zein urtetan izendatu zuten Urederra iturburua Natura Erreserba? 1987an, 87an, 88an edo 88an. 82. 84an? 97. Oso ondo. Gero honekin merchandising ere egin zuten. Jertxeak eta Urederra argazkiak eta, bai. Askatzeko aukera, Aimar Urko? Ez. Ez, da bat ere. Goodness gracious, great balls of fire. I let you love what I thought it was funny. You came along and woo, now honey. Ondo. Nor entzun dugu? Great Balls of Fire kantatzen. Fire. Elvis Presley, Jerry Lee Lewis, Roy Orbison edo Chuck Berry. Elvis Presley. Elvis. Jerry Lee Lewis. Jerry Lee Lewis, ondo. I. Hauek ere ez dute argi? Ez. Aurrera ba? Zazpigarren erronda. Nor da argaziko idazlea? Ander Izagirre, Xabier Etxeberria, Julen Gabiria edo Unai Elorriaga. Julen Gabiria. Oso ondo. P. Hitzekin jolastea zer den. Joemak eta Polasak liburutik ateratako esaldia. Probatu nahi? Ez. Nola jarraitzen du zertarako mugak jarri kantuak? Iskurtutako ile iluna, begi berdeen kontraste, mingaina neske. Bere biezpain Bekatariak, zoragarriak, beldurgarriak, ameslariak. Bekatariak. bere biezpain pekatariak, Oso ondo. koskaka jango nituzke. M. Eta honekin, argitu da zertxo bait? Ez, Nola du izena urte berri hona Amona filmeko bikote protagonistak? Maritxu eta Jose Mari, Margarita eta Juan Mari, Maritxu eta Juan Mari, Margarita eta Jose Mari? Margarita eta Juan Mari. Errebotea. Maritxu eta Juan Mari. Bigarren errebotea. Maritxu eta Jose Mari. Vale. Ondo, bikote. Eta? Hitzekin jolastea zer den. Jolastu zuek ere, Saiatu ere ezkara ingo, Aurrera, ba? Ze hiritan dago argaziko eskultura? Oharra, azken galdera da. Asmatu egin beharko zenukete. Brighton, Manchester, Londres, Liverpool. Londres. A ver. Azken aukera? Bikote? Inigo Astiz eta Maite Mutuberriaren liburua. Berria. Vale, uste dugu baiet. Doazen? Poema dago margotu berria eta poesiaz zikindu dizu begia. Komodin bat? Estrainakoz? Bai! Lehenbiziko hau zu, ez da? Pasan garaiek. No, ze sentitzen da? Lasaitasuna. Norbaiti eskaini nahi duzue poema hau barkatu. Zuretzat. Bai? Bai. Omi esker. Ondo! Otxatu egingo naiz, orain. Kontuz! Antxon kompetentzia, Bai, Bigarren, eskua, Arantza, antxon zegoena izango da, guztien bizi kalitatea hobetzeko balioko luke. Zenbat ispilu daude Versalles jauregiko ispiluen galerian?
117, 227, 357, 457. 357. Oso ondo. Ze leku, Ze leku galeriari, bueno, mesedez, zoratu. E letra. Ze talderen abestia da? Imagine Dragons, Calacan, George Ezra, Willis Drummond. Imagine Dragons. Ondo arantza. Zondo. Beste galderatxu bet? Zer kendu diegu Kiribatiko banderari? Izar bat, txori bat, ilargia gurutze bat. Txori bat. Zeta. Beste galdera bat, eta nola esaten da, hortzikatu, marraskatu, amikusten, kuntzatu, koskatu, anpletu, jankatu. Koskatu. Erregotea? Jankatu. Oso ondo. No. Baskatzeko aukera asmatzen duzuen bakoitzien, Euskal Herriko etxeetako komunak aldederreko garbi egongo lirateke. Arrasto bat. Arantza Antxon. Ze ikasketa eginak ditu Iago Barrasatek? Kasetaritza, irakaskuntza, zuzenbidea, euskal ikasketak? Irakaskuntza. Zamen gertuko esetuko zui, Zuk igual bai. Ixa. Beste galdera bat? Shalala, Riki Riki, shalala, Riki Riki. Zenbat aldiz entzun dugu Riki hitza, 3, 4, 6, 8. Nik lau zagoen eban. 3. 8. 6. Oso ondo. Eta? Saierako zarete? Askatzen? Bigarren komodina? Arantza Antxon? Aurrera eginez, galdetuko dizuena da, norena da lirioak margolan hau? Claude Monet, Rembrandt, Van Gogh, Vasily Kandinsky. Monet. Ez da Monet. Van Gogh. Oso ondo. Eta Saiatuko zarete? Bai. Venga. zergatik gizonezkoek ez dute eserita txisa egiten. Bai. Ondo. Bai, ondo! Zu bai oso Aimar. Baina. Oso ondo! Nik egiten dut, Ondo. Niri eserita egote asko gustatzen zait. Bueno, aprobetxatzen dut hori. Ondo, Egoteko, lasai. Aimar Urko, Aimarrek pixa Aimarko du bizikletan. Tente. Bai. Baina komunian jesarrita be. Txalo, bat, eredugarria. Ondo. Baina txirrindularian kontua izaten askotan. Bizikletatik jetxia bere. Bai. Bueno, bai, ez da? Abila gara horretan be bai. Gizonezkoentza zaila badan, neskantza? Pentsa. Benetan, bai. Ja. Ondo. Beste komodin bat? Bai. Bai, ez da? Horren bila. Guazen ba? Kultura erdigunean jartzeko deia. Ze herri ditu biztanle gehien? Kanbo, Basusarri, Azparne edo Itxasuk? Azparne. Anurko. Te. Eta entzun. Zenbat aldiz, broma da. Ze txaranga entzun dugu Iñaki Zeurun dago Kamerun kantatzen. Bomberenea, inkansables, kuskustu edo elutxa. Kuskustu. Onak, Urruñarrak. Badako zu lagunik, bertan? Bueno, lagunek. Bueno, ez lagunedanak. Etxairik ez behintzat. Ez. Nahiko zarrak zer da? Bueno, illa bakoitza. Batzuk 40 urte eta horrela, ez da? Ze zuhaitz mota da hau, gaztain ondoa ametsa, zumarra edo ereinotza. Zumarra. Erremotean eskak? Ereinotza. Ondarru? Gaztainondoa.
Metza. Erre? Eta aurrera, nola esaten zaio zipriztinari Gernikan? Mizkina, pristia, urkina edo prizkina? Priskina. Osondo. Oh. D. Ze animalia arraza da ragdoll? Txakurrakatua, elefantea edo lehoia? Txakurra. Errebotea. Katua. Osondo? Ze politxe? Bai? Bueno, Gero gero... igual genio txarrekoa, zakite? Eskuko aspiradora bat behar zurregaz sofan, baina ondo. Hori zarrana dela, Txizkitinetan oso ondo, Zein zen Nina Simonen benetako izena? Eunice Kathleen, Joan Chandos, Kathleen Louis edo Joan Louis? Joan Luis. Kathleen Luis. Eunice Kathleen. Ondo? Zoragarria, Nina Simon. Dokumentala dau. Ese. Netflixen berari buruz, Abai. zoragarria benetan. Izena du Nina Simon, eta? Pua, aurrera mesedez. Zein bertsolari da, Aroa, Arrizubieta, Ane Labaka, Maini Murua edo Oiana Bartra? Aroa Arrizubieta. Oiana Bartra. Bai. Bartra, bai. Osondo. Kultura erdigunean jartzeko deia, Patxi Zubizarreta idazleak berriako elkarrizketa batean. Esana? Mikel Amairu? Ala Filip, guazen? Zenbat gazta motorekin egiten dute pizza bat, Frantziako bi sukaldari, jode. 200 bat, 800 bat, 1000 bat, 1300 bat. 800 bat. Gehiago. 1000 bat. Guinness errekorra omen. 1000 bat ezberdin. Bai, bai. Ez 1000 bat zati. Bueno, zati ere, bai, ezberdina bai, badira. Bai, ezberdinek. Bai, bai, bai. 1000 bat barietate edo. Bueno. Mikel Amairu? Ez, Askok irudipena du, askok itxura utxetik. Askok irudipena du, askok itxura utxetik. Ez barruz ezagutzetik, aibistaratuko banu. Polita bestia. Nork idatzi zituen Katamalo abestiaren letrak? Jon Benitok, Jon Maiak, Ane Labakak edo Maialen Lujanbiok? Ane Labaka. Jon Maia. Maialen Lujanbio. Maialenek. Osondo. Askok irudipena du. Bai. Eta igual zuen zatereko mobintxo bat? A ber, gizartea eta mundua erabat despoetizatu ditugu. Despoetizatu. Berriketa, Patxi. Ba, oso ondo. Komodina. Oso ondo. Markailuak abidanok zein da zuzenaren aurretik. 360 eta komodina Orexa Elorrion, Ondarrun 580 eta komodina, Ermua Urruñan 250 eta komodina. Zein da zuzena? Mikel Amairu zebek erantzuten hasi, lehenengo errondan, adi, Euskal Argitaletxeak dira. Alberdania, Susa, Gaumin, Euskaltern, Pamiela, Txalaparta, Jara, Erein, Erroa, Uztaro, Ibai Zabal. Txalaparta. Ondo? Ibai Zabal. Literatura eta hezkuntzako liburuak. Erroa. Erein. Oso ondo. Pamiela. Ezagun hau ere. Uztaro. Hau giza eta gizarte zientzien bueltako aldizkaria da, ba? Mikel Amairu. Susa. Zinbestekoa. Alberdania. Irunen kokatua. Komodina. Zer? Komodina. Benetan? Bai. Venga, komodina. Oso ondo. Gaumin argitaletxeari eskerrena 50 puntu. Ondo
ondo! Behin, irabazaita, ze ondo, Ederto! Etxeko lanak eginda, Mikel eta Mairu. Guazen, Arantza Antxon, zeu kasi erantzuten. Pasta motak dira, bigarren errondan. Orzo, ditalini, orecchiette, penne, abuoni, bagnoli, giudizze, farfalle, fusilli, rigatoni, ravioli. Bravo. Ondo, Italiar askotan izana. Bai. Ondarru? Bai, gana besti izango italiarrak. Igual bai, Ez dira gutu biliko, Rigatoni. Oda, odi itxura duena. Pene. Penne. Forma zilindrikoa. Fusili. Kiribila. Ditalini. Ondo. Bagnoli. Napoliko auzo bat hau. Arantza Antxon. Komodina. Eta komodinak dio farfalle. Tximeleta formakoa. Aimar eta Urko bita bi. Ondo, estrategia ere ondo azertua. Komodina. Orecchiette. Asmatu eta 150 puntu. Arantza Antxon, zeuentzat. Bota. Abuoni. Jau. Ez da zuzena. Aimar eta Urko bat eta bat. Asmatu eta zeuentzat, taulako puntu guztiak. Zaukagu komodini. Gidize. Zenba erantzun zuzena. Bueno. Hirugarren erronda, geratzen zaigu. Aimar, Urko zeuek erantzuten hasi hirugarren errondan eta zubiak dira. Deschart, Bizkaia, Santa Catalina, Golden Gate, Estari Most, Oltzarte, Henderson Waves, Tower Bridge, Ponte Vecchio, Santa Sofia, Cloud Gate. Tower Bridge. Tamesis, ibaia gurutzatzen duena. Ederra. Bizkaia. Portugaleteko zubi eskaigia. Golden Gate. San Francisco. Ponte Vecchio. Florentzian. Erdiaroko etxiek azganeen zoragarria. Mikel Emairu. Santa Catalina. Donostian egintzen, lehen biziko zubia. Oltzarte. Larrainen, altu askoa. Santa Sofia. Oh. Istanbulen dagoen antzinako basilika da hori. Mikel Emairu. Henderson Waves. Singapurren. Cloud Gate. Eskultura baten izena da hori. Eta errematatzeko aukera, neskak. Bat eta bat. Deschart. Beste zenba. Bai, etxi horratz bat da, Deschart. Markagailuak onela geratu dira, 510 puntu lehenengo markagailuan Arexe Berrion, Ondarru, 580, Lare 150 Ermua Urruñan. Pena! Aimar, Urko, pena! Ze bikote zoragarria osatu duzu, Abiatu gara, espreinian, Aimar? Bai. Ze gertatu da? Eutxi ez. Eutxi ez. Besteak ere aurrera egin dutela noski. Baina benetan, polita elkar nola hartu duzuen ikustea batetik, eta hemen ze eroso sentitu zareten, itxura hori eman duzu bintzat. Zuek gustora gontzarete, ez da? Bai, oso. Lastima horixe aurrera egiteko aukerarik ez dugula izan, elkarrekin jolasten jarraitzeko aukerarik ez dugula izango. Oso gustora guzuek, bai. Irrifartxu eta segi horretan. Eta ia telebistan lasterketaren baten edo, Aimar. Besoak altxata ikusten zaitugun. Ados, apa bikote, mila esker! Inork ez du etxera goan nahi hemen, Mikel eta Mairu, beteranen leku hartuta ondo. Bai, suerte pixkat baita. Baita ere, suerte faltarik ez daukagu, Ze ote da?
Ez dakigu. Erritualen bat edo badaukazu, sorte hona erakartzen dueni? Bazparezteu esango. Ondo, zuesei horretan, ondarrotarrak sendo. Sendo, arrokeriarik gabe, baina sendo. Hori mongo dau. Oso ondo, puntu gehiagorekin sailkatuta, erantzuten lehenbizikoak, Mikel Emairu. Ados? Honek egia da lehen ez duzea, guztu. Honek bauka bestia, Bai. Soka, soka, soka. Soka, soka, soka. Oso ondo. Orain bai, prest gaude? Ba, hartu lekua sokatira aragoaz. Soka, soka, soka. Tira, tira, tira. Mikel Emairu zuek hasita, Denbora. Ze bi kolore nagusi ditu Los Angeles Lakers saskibaloi taldeak, horia eta... Horia eta... Gorria. Morea. Zein lurraldetan dago Uribe Kosta eskualdea? Paso. Bizkaian. Zenbat Frantziako tur irabazi ditu Joanes Omarribak? 2. 3. Zein da Belgikako dirua? Paso. Euroa. Zenbat denboraldi izan zituen Brinkola telesailak? Paso. Bat, lehorrean makala eta uretan bizkorra sugeburua du eta etxea gogorra zer da? Karakola. Dortoka, nork idatzi du Rosa itzuli da eleberria? Paso. Paco Aristik. Japoniako zein hiritan dago girotuta Doraemon telesaila? Tokio. Tokion. Nafarroako zein herritakoa da Janus Lester abeslaria edo taldea? Lesaka. Bera, atzetik hasita, zein da 6. hilabetea? Uztaia. Ondo. 1930etik gora, zein urtetan izan zen lehenengo Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia? 1940. 35, zein kolore ditu Danimarkako banderak? Txuri eta gore. Zuria eta gorria, ondo? Nork abesten du Banan Bana abestia? Paso. Esti Markezek, ipuinen arabera zein animalia bihurtzen zen printze, muxu eman da? Igela. Igela. Garrizen bazaude, ze lurraldetan zaude? Paso. Nafarroa berean, zenbat da, 6, gehi 78, gehi 4, kenbi. Bat. Bai, noski, 86. Ze arte disiplinetan aritzen zen Edward Hopper estatu batua da? Margolari oso zauna. C. Nik horrelako ekuazioa planteatu da. Bat. Esan digo ez deuz esateko ordu. Ja, baina saiatu ere apenas, Bueno, hortxe, sokatiran ez da posible izango gorbe, baina neskak ederto leku hartuta, Miluzen, hurrengo programan ikusiko gara. Haupa! Eskerrik asko. Kirol kazetariek esan nahi duten moduan, sendo, arrokeriari gabe, baina sendo, Arantzantxon, 2 saio eta 2 final. Bai. Horreko 11 osatuta gainera. Bai. Gaur horri, urrezko galdera ere gehituko bagenio, ondarrura, etxera, zehazki, jala, elkartera, erne, 95.175 euro. Oso, no? Kurria, Bai. Gaur, eskaldutako guztia egin, txalo, oiu, soka, tira. Urnietako laguna gau bazuek, Egape Institutoa. Egin bat gurekin, etxetik, zaudeten lekutik. Miluze ikusten eta, aplikazioarekin, Arantzatantxon alde batetik, platuen, 95.000 euroiek eskuratzeko aukerarekin. Eta Euskal Herriz eman nahi dagoenak geurekin bat egiteko. Aukera. Basari mendizaliek? Bai. Holan gailurren bat... Altu ez dugu esan dugu. Bai, holan gailurren bat edo mendiren bat arroz hausiena? Tonturra mendi, klar. Ondarrun bertan hori edo? Dinot, besterik holan... Nik ez dut gatonan. Everest eta... Ez. Justu hori ez. Gente gehitxu. Tonturra Egia mendi da, baino gehi. Ez da broma. Bai, turismoa dau. Arantza, Antxon, sorte hononon. Everesteko tontorra zapaldu dute. Alpinista bikainak ditugu Euskal Herrian, hementxe datoz, denbora. Alberto Iñurrategi. Bai, ez. Miriam García Pascual. Ez duk esan. Josu Feijo. Edurne Pasaban. Juanjo San Sebastián. Robert Larrandaburu. Alex Chicón. Martín Zabaleta. Iñaki Ochoa de Olza. Amaia Aranzabal. Alberto Zerain.
Eta, egiaztatu eta 11kotik... lau akats. Vale, a ber, Amaia Arantzabaleta. Daudela. Zintzuk. Vale, hau bat. Erakusten digu egiaztapenak. Eta hau bai hartzen dut. Josu eta Robert omen izan bai. Laga. Bai. Bai, ez da Robert eta Lau. Lau akats. Horren dago zan bat azertan jogoela. Hau fuera. Eta kenduko da... Hau fijo. Hau kenduko. Bai, ez datzen, no? 6 akats. Gaur bizak, hau bai. Hau bai, hau bai. Bai, eta ondo ez da kendu. Kendu. Iñaki, kendu. Otxo dolza? Ba, neska. Zein? Ez da. Hau ez da izenan. Eta... Otxo dolza gantzako zan, ez? Da, bai. Bai. Debakau besteik. Beste bai ez datzeko ez dakau. Bastai. Holan? Aldaketak egin bai azken segunduraino. Zin kenduko. Azken segunduak. Arantzantxon. Urrezko galdera. Ondo pentsatu erantzuna. 14.000koak igo dituzte bik. Zeintzuk, denbora. Alberto Iñorrategi, bai. Zemoz? Bueno, urrezku argixaua. Pentsatzen dugu baietz. Bestik, izenak ezagun samar, ba, klaro, ebesten jaben edo ez. Alberto Iñorrategi, jarri diegu, Everesteko tontorra. Zuzena da? 92an zapaldu zuen, anaia Felixekin batera. Edurne pasaban, Everest, bai. Eta lehen 8.000koa izan zuen, Everest gainera, 2001an. Miriam García Pascual, ezezko eremuan jarri dugu. Eskalatzaile nafar aitzindaria, gazte, zendu zen mendian, 90an Indian, eta ez zuen. Ez zuen Everest zapaldu. Juanjo San Sebastián, ezezko eremuan, zuzena da? Batzuk igoak ditu, 8.000ko batzuk. Hau ez. Dokumentalak egiten ditu, mendiari buruzko dokumentalak. Josu Feijo, baiezko eremuan, zuzena da? Gasteiztar abenturazalea, astronauta gaia ere bada, izan da, Everesten, bai. Iñaki Otxoa de Olza, Everesten, bai. 2001an, hain zuzen. Robert Larrandaburu, bai? Urrekoa baino urtebete geroago, 2002ko maiatzean, igo zen bertara. Martin Zabaleta baiezkoen. Antxon Arantza, zer? A ber, Martin bai, ez? Martin bai, ez? Martin bai. Posterrematen ikusi dugu, ez da? Lehengoko igoerako. Zer? Lehengoko igoerako. Martin Zabaleta. Everestera? Osonda? Lehenbiziko euskalduna, hain zuzen. 80an. Arrez txikon. Saiatu da. Saiatu da gainera neguan, eta oxigeno barik. Hori, baina altza dago. Lortu du? Venga, bai, baikor, bai. Zuzena da? Ez. Ba ez du lortu. Ez Amaia Arantzabalek ere, 8.000ko batera igozen lehen euskal emakumea Amaia, txoiura igozen. Eta Alberto Zerain, ba bai, lehen arabarra izan zen gainera, 93an. Arantzatantxon. Begir nabil eta €100, ondo? Eta txorto. Ondo, urrezko galderen erantzun zuzena jasota, 1000. Asko zobeto? Bai. 14.000koak igo dituzte bik galdetu dugu. Tita baten jarri dugu esate baterako Edurne pasaban. Zer delata? Ba, lehenengoko emakume mundun, 14 gatzagana. 14.000koak egiten. Edurne pasaban. Tolosarra.
14.000koak igota erantzun zuzena da? Segulakoa bai, 2010ean lortu zuen marka hori. Santxon? Alberto Baieskuna, eta esan bera, ez izan eberan helburua, nahi ze bizana 14 ateatzi eta, baina eitxuz. Osa, ixe seguruna, baina, atzain hemen egonda, azte zalantzan jartzen zeure burute. Nik agian etxetik ere jarriko nuke, baina hor egonda, edo hemen egonda. Ustez, bai. Tamabi bada? Amairu? Bai, inda dela. Eta geixa eitxu. Alberto da, Alberto Iñurrategi da, Rai txipa. 1.000 euro jokoan, Urrezko galdera, Alberto Iñurrategi, bai! Urrezko galdera,